Bueno, hau da, gure soziedadea. Loreleku elkarte gastronomikoa. Ara, Hau guztia da jantokia. Eta han, barrenean, sukaldea dago. oso dotorea. Hemen egiten dituzue orduan, kuadrilako bazkari eta afariak. Bai, txandaka. Kuadrilako beste batek ere badu eta txokoa. Baina utzi poltsak mai hortan. Zeo zer hartu nahi duzu? Garagardo bat, mesedez. Eta noiz sartu zinen soziedadean? Soziedadea 1982an zabaldu zen. Aitaren kuadrilakoek erosi zuten lokala. Ni orain dela 2 urte sartu nintzen. Aitak erretiro hartu zuenean. Eta nola mantentzen duzue hau guztia? Tori zure garagardoa. Eskerrik asko. Garestia da? Garesti, gu 38 bazkide gara. Eta 250 euroko kuota jartzen dugu urtean. Gero txokoan ditugun edarien prezioa apurtxo bat kargatzen dugu, baina tabernan baino askoz merkeago irteten da. Azkenik, bazkari eta afarietan pertsona bakoitzeko €1 ordaintzen dugu. Mahai zerbitzu eta sukaldearen erabileraren truke. Tira, merkea ez da, baina askotan erabiltzen baduzu, errentagarri ateratzen da. Jatetxera joatea baino askozaz merkeagoa data. Eta nola antolatzen zarete bazkideen artean? Bazkide bakoitza bere lagunekin badator gu bezala, ez arete dena sartuko? Erreserbatu egin behar da lekua. Begira, hemen dugu erabilera arautegia.